Kaixo, ongi etorri azalpen saio honetara. Gaur, tira teologiaren gai sakon eztabaidatu eta egia esan liluragarrienetako batean murgilduko gara buru belarri, denburen amaieran. Mendetan zehar mundu osoko pentsalari, teologo eta fededunak burua ustean jarri dituen gaia da hau. Baina lasai, gaurkoan guztian modu harri, objektibo eta txukunean aztertuko baitugu gure iturrietatik abiatuta. Prest, bagoazen. Hasteko bota dezagun galdera potolo bat airera. Zer gertatuko da zehazki munduaren amaieran? Bada, harrigarria badirudi ere, ez dago erantzun bakar bat. Zuzen sartuko gara honetan munduaren amaiera irudikatzen duten 3 esparru teologiko nagusiak aztertzuz. Eta noski, erabat modu neutralean egingo dugu. Ikusiko dugunez, ikuspegi bakoitzak gertakarien sekuentzia erabat ezberdina proposatzen du. Gure helburua gau, bakoitzak zehazki nola funtzionatzen duen ulertzea. Egitura nahiko simplea jarraituko dugu gaurkoan. Lehenik, oinarriak finkatuko ditugu. Gero, 3 ikuspegi nagusiak ikusiko ditugu banan-banan, era kronologikoan. Eta amaitzeko, guztiak aurrez zarriko ditugu, alderatzeko eta uletzeko gakoak ateratzeko. Lehen atala, oinarriak definitzen. Teoria koropilatzu hauetan sartu baino lehen, ezinbestekoa dugu denek antolatu nahi dituzten 2 gertaera nagusiak zeintzuk diren argitzea, ezta? Kontzeptu hauek gabe, galduta ibiliko ginateke. Lehenengo oinarria harrapamendua da, baina zer da zehazki? Bada teologia hauen arabera, Jesu Kristok fededunak berekin airera eramaten dituen une ikaragarri hori da. Ia ikuspegi guztiek onartzen dute, etorkizuneko gertaera masibo bat izango dela hau. Baina tira, aurrerago ikusiko dugunez, benetako eztabaida eta burua ustea, hau zehazki noiz gertatuko den erabakitzean hasten da. Eta bigarren oinarria, 1000 urtegoa. Apokalipsiaren liburuko 20. kapituluan xehetasun handiz aipatzen den, Kristoren 1000 urteko erregetza famatu hori da. Harrapamenduarekin gertatzen den bezala, kontzeptua bera ez da arazoa. Gakoa da, nola interpretatzen den. Benetan literalak aldira 1000 urte horiek? Lurrean izango da? Edo agian metafora bat besterik ez da? Hemen lagunok, hemen hasten dira bideak erabat banatzen. Bigarren atala, amilenarismoa. Az gaitezen lehenengo lente honekin, ikuspegi benetan berezia baita. Izena kontrakoa iradoki dezakeen arren, amilenarismoak ez du ukatzen 1000 urtekorik. Baina, adioni, ez du etorkizuneko garai literal gisa ikusten. Eredu honetan, 1000 urteko regetza hori, oraintxe bertan gertatzen ari da. Bai, Elizaren egungo aroa da 1000 urtekoa, erregetza espiritual moduko bat. Eta nola amaitzen da dena? Bada, kolpe bakarrean. Azken egunean dena batera gertatzen da. Kriston itzulera, harrapamendua eta azken juditzioa guzti-guztia aldi berean betikotasunari bide emateko. Funtzean, ikuspegi honek Apokalipsiaren 20. kapituluko hasiera modu erabat simbolikoan irakurtzen du. Tradizion honen arabera, Satanaz gaur egun mugatuta dagoela ulertzen da, baina zentzu espiritualean soilik. Eta datu kurioso bat, hau ez da edonolako ikuspegia. Calvino eta Lutero bezalako judi historiko erraldoiek babestu zuten, eta tradizio reformatuaren zutabe handietako bat da mendietan zehar. Hori ez da makala. 3. atala, premilenarismo dispensazionalista. Orain, egingo dugun jauzia izugarria da. Pentsamolde honek goitik behera aldatzen du eskenatokia. Zergatik? Bada, hemen denbora lerroa askoz ere konplexuagoa eta zehatzagoa delako. Hasieran, fededunen harrapamendu sekretu bat daukagu. Sekretua bai, ondoren 7 urteko tribulazio izugarri bat etoriko litzateke lurrean bertan. Eta 7 urte horien ondoren bakarrik itzuliko litzateke Kristo lurrean, orain bai, 1000 urteko erregetza literala hasteko. Eta azkenean betikotasunaren aurretik azken gerra bat eta juditzioa. Benetan egitura zehatza eta etapa anitzekoa, ez da? Beraz, labur bilduz, Kristo bi fasetan itzultzen da hemen. Bata eskutuan, tribulazioaren aurretik, eta bestea publikoki. Gainera, guztia oso modu literalean irakurtzen dute, eta Israel nazioaren berresarpen fisikoari sekulako garrantzia ematen diote. Bide batez, hau pentsamendu nahiko modernoa da. 19. mendeko estatu batuetan sortu zen, baina gaur egun eragin ikaragarria dauka mundu mailan. Adibidez, Hego Koreako elitza askotan. 4. atala, premilenarismo historiko. Goazen gure 3. eta azken esparrura, non piezak berriro mugituko ditugun.
Hemen, Elitzaren gaur egungo aroaren ondoren, zuzenean 7 urteko tribulazio horretan sartzen gara. Hau da, aurrekoan ez bezala, fededunek une gogor horiek jasan beharko lituzkete lurrean. 7 urte horiek pasata, orduan bakarrik gertatzen da Kristoren itulera, eta une horretan bertan harrapamendua eta 1000 urteko lurreko erresuma literalaren hastapena ematen dira. Gero noski azken judizioa eta betikotasuna. Orduan, desberdintasun nagusia hauxe da. Harrapamendua tribulazioaren ondoren eta ez aurretik gertatzen dela. 1000 urtekoa hemen ere literala da, baina bada beste berezitasun bat. Pentsatzen da, aro horretan, fededunak eta fedegaberak elkarrekin biziko direla. Zergatik deitzen zaio historikoa? Bada, bere zinesgarritasun historikoa hasierako Elizako gurasoengandik lortzen duelako. Justino Martiria eta Ireneo bezalako pertsonaiek, uste zutelako santuek, tribulazioa igarro beharko zutela lurreko 1000 urtekoa hasi baino lehen. 5. atala. 3 ikuspegien konparazioa. Informazio pila bat irentzi dugu, badakit. Beraz, jarri ditzagun 3 ikuspegi hauek aurretz aurre argazki osoa izateko. Konparaketa argi hau da, funtzean, gaurko gure azken mapa. Begira nola banatzen diren. 1000 urtekoa simbolikoa da milenarismoarentzat, baina guztiz literala beste bientzat. Harrapamenduari dagokionez, lehenengoan dena batera gertatzen da. Bigarrenean, ezkutuan tribulazioaren aurretik, eta hirugarrenean berriz tribulazioaren ondoren. Itzulerak ere desberdinak dira, bakarra edo bi fazetakoa. Eta azkenik, bakoitzak bere babesle historiko sendoak ditu. Puntu hauek ulertzea da teologia kanpamentu bakoitza ondo kokatzeko gakoa. 6. atala. Ulertzeko gakoak. Tira, guztia oso ondo dago, baina zergatik asola digu honek? Eta ere garrantzitsuagoa, nola liteke jendeak jatorrizko testu berberak irakurri eta hain ondorio desberdinetara iristea? Egia esan, ikusi dugun ezberdintasun eta aniztasun hori guztia, zinesti edo ez, gauza bakar batetik dator. Apokalipsiaren 8. kapitulua nola irakurtzen den. Besterik ez. Testu zehatz hori historikoki eta literalki irakurtzen duzu, ala errealitate espiritual handiagoen metafora simboliko gisa. Bada, interpretazio erabaki horrek, bakar horrek, erabat aldatzen du denboren amaierako pusle osoaren arkitektura. Eta gure iturriak oso ondo eta zentzuz dion bezala, ikuspegi hauek modu ezberdinen onartzen dira fedearen eta tradizio teologikoaren arabera. Horixe da gakoa. Ez garari esaten bata bestea baino zuzenagoa denik. Aitzitik, aniztasun teologiko hori errespetatzeak eta zergaitik existitzen den onartzeak laguntzen digu giza sinesmenek eta historiak nola funtzionatzen duten sakonago ulertzen. Gure azalpen saioaren amaierara iritsi gara eta azken galdera honekin utzi nahi zaituztet. Pentsatu pixka bat. Etorkizunari buruzko egitura zehatz hauek ezagutzeak nola eragin diezake gaur egun mundua ikusteko dugun moduari? Etorkizuneko eskenatoki argi bat izatea aldatzen aldu jendeak bere orainia bizitzeko duenera. Hori bai hausnartzeko modukoa. Eskerrik asko teologiaren labirinto honetan nirekin murgiltzeagatik, benetan espero dut gaurko argigarria eta interesgarria izan zaizuela. Gogoratu, ikuspegi ezberdinak ulertzea beti dela ezagutzarako lehen urratsa. Izan ongi eta hurrengora arte.